Bideo tutorial honetan, Gasteizko udalaren ordainagiriak helbideratzen ikasiko dugu. Baita ordainagiriak helbideratuta ditugun kontua aldatzen ere. Identifikatzeko, ziurtagiri digital bat edo herritarren udal txartela beharko duzu. Eta zure banku kontuaren 20 digituak eskura izatea. Hasteko, bilatu v.eus/ordainagiriak/helbideratzea. Izapidearen barruan zaudela, sakatu hasi online tramitatzea. Eta identifika zaitez. Identifikatu ondoren, udalarekin dituzun ordainagiriak ikusiko dituzu. Hala nola, EJZ, zaborrak, OHZ, hilerriak eta abar. Hainbat izapide egin ditzakezu, ordainagiri bakarrarekin edo guztiekin. Helbideratzea aldatu, helbideratzea ezabatu, helbideratze berri bat sortu, eta denak kontu berean helbideratu. Oraingo honetan, ordainagiri bakar baten helbideratzea aldatuko dugu. Sakatu, aldatu helbideratzea. Bertan zaudela, bi aukera dituzu. Kontu berri bat esku sartu, edo zure ohiko kontuetako bat aukeratu. Kontu zenbakia aldatzen duzunean, udalak dagoeneko sortuta badu zure banku kontutik pasatzeko ordainagiria, aldaketak hurrengo urteko ordainagirian izango du eragina. Baina, epe barruan bazaude, aldaketak epe honetan eta hurrengoetan izango du eragina. Sartu v.g.eus/kontsultatu/ordainagiriak helbidean eta egiaztatu ordainagiria eta dagokion epemuga sortu direla. Amaitu duzu, zalantzarik izan ez gero, sartu v.g.eus/ordainagiriak/helbideratzea helbidean. Zoaz San Martineko herritarrei laguntzeko bulegoetara edo deitu arreta emateko telefonora 010 edo 945 16 11 00.